Haupa Joseba, makina. Bueno, hementxe gaude. Iker Markinez naiz, Kuko jatetxeko sukaldaria. Goierrin gaude, Goierriaren erdian, Ormaiztegiko herrialdean. Eta, bueno, hementxe nago, prest zuei erakusteko, zer ekarri dudan Naparrotik. Antxon! Bueno, zemo, Antxon. Ondo? Eartia da? Hontxe Naparrotik. Bueno, hementxe dago, Antxon. Loinaz janarin dendatik etorria, behasaindik, ezautzen dezu behasain ala, Joseba? Bueno, hementxe ba, ze ekarri dezu gora, Antxon? Zainzuri freskok, orburu, eta zainzuri berdek. Lehenengo orburu hauekin eta lehenengo esparrago hauekin, hainbar dituguna da beraldiko plater bat. Beraz, etorri sukaldera eta gozatzera. Earkian, Jon. Venga, ba. Errezeta hontarako oso garrantzitsua horrelako barazki freskoak edukitzea. Beraz, hasiko gora errezetaren osagaiekin. Bueno, dauzkeu, gari zaintzuriak, deitzen zaionaz, etrigeroak, ditugu zaintzuri txuriak, ditugu orburuak, baratzuria eta otarrainskak. Gero modena ozpin pixka bat eta olioa. Lehenengo egingo deun pausua izango da, gure zaintzuriak zuritzea. Erditik, beheraka. Horrela txegungo gea, zaintzuri guztiak zuritzen. Oso garrantzitsua da, zaintzuriak pare bat buelta ematea, eta hau leun geratzea. Kukoan dugun sukaldaritza fresko bat, garaiko osagaiekin egindakoa da, irudimen askokin jolasten dugu, eta jolas moduan definituko luke guk egiten dugun sukaldaritza. Oso garrantzitsua, zipristintzea. Hori izango litzeke sekretutako bat, zaintzuri hauek freskoa direla. Eta ikusten duzue hemen, zarata eta humedade asko dagoela. Hori kalidadea dugu. Zaintzuri hauekin ere gauza berbera egingo dugu. Ikusten duzuen bezala, gehitzen da parte bekoa txuria eta goikoa berdea. Eta zapore ezberdina du esparrago trigero gai zaintzuriak. Bueno, eta orain, azkeneko barazkiarekin jungo gara, orburuak. Bueno, hemen oso garrantzitsua jakin nahi deune benetan freskoak diren, zarata. Beida, entzun. Eta etxeti entzuten dan, baina hori da. Orburuak eduki behar duen zarata hause da. Kanpoko ostoak kentzen dizkiogu, eta ikusten duzue tonua aldatu egiten dana. Eta, ja, prest dugu sukaldatzeko. Denak aitzutzeko eta pentsatzen oain egoshin behar ditugula, baina ez. Beste errezeta mota bada, beraz behar duguna da, erditi moztu, eta denak zatituta jarri. Hauekin ere, gauza berbera ingo dugu. Bueno, azken barazkia orburua izango da. Oxidazioa ez azkartzeko, eta orain egosi egin beharren barazki hauek egin behar ditugu plantxa moduan edo zartagi batean egin. Horregatik egin ditugu erditik. Beraz ingo ditugu, lehenengo zaintzuri batzuk jarriko ditugu zartagia, gero jarriko ditugu punta batzuk ere, eta gauza berdine egingo dugu gari zaintzuri hauekin. Kotxo baten sartuko ditugu orburuak. Ja, olio eta gatzonekin jungo da poliki sukaldatzen, eta lagunduko diu ondo sukaldatu dadin, tapatxo bat, platertxo bat, jartzea, eta pazientzi pixkatekin, 5 minutu edola, barazki hauek bertan egotea. Karta bagen nuen hasi ginean, baina bueno, azkenen evoluzio bat izaten da, eta nik uste dut kukon egiten duguna, eta nire ametsa azkenen erosketak egitera joan, eta honea etortzen janen, gure bezeroei, gure platerak ematen dizkiogu. Sekretismo txiki horrekin ez dakitela zer jan behar duten, eta, jolas horretan, nik uste denok irabazten ateatzen gehala. 5 minutu pasan dago, egin dugun duguna batzuria bota, olio txorrota da txiki bat gehitu, eta orain, batzuriaren ondoren, otarrainska bota, eta 2 minututan, platera hau zerbitzatzeko eta dastatzeko egongo da. Begira ze plater itzela egin dugun. Hemen gaude, Kuko jatetxean, Ormaiztegin. Joseba, makina, badakizu nun gauden, beraz, etorri, eta ez bazara etortzen, gu jungo gara zeurera. Agur!